Bueno, hasi gaitezen orduan. Filtroak ikusi ditugu, bukatu dugu zarata eta emi atal hori, oie garbitzeko seinale, oie garbitzeko filtroak nola diseinatu, batez ere interferentzia frekuentzia altuko seinale horiek balio gabetzeko, alik eta gehiena. Gai berria edo, atal berria hasi berdegu gaur. Elektronika digitala. Zuetako gehien, bueno, batzuk sistema digitaleko irakasgaia izango duzu, ez? Batzuk bai, beste nortzu daukazue sistema digital irakasgaia? Elektrikoak edo? Edo industrialak edo? Bazaudete norbait sistema digitalekin? Karnofekin eta... Bai, ez, batzuk bai. Batzuk ez, zer ez. Digitalik ez duzu inoiz ikusi. Sistema bitarra noiz baitean, igual batxilergoan edo ikusi duzue. Ez, bale. Poliki joango naiz. Hobe, galdetu dudala. Bai, oinarrizko ideiak ikusi behar ditugu, Gauza hauek ez ditugu galdetu behar, esango dizuet ze gauzak galdetzen ditugun prestatzeko. Itzegin bajuxo. Bestela, interferentzia elektro... sartzen dira. Elektronika digitala, orduan, venga. Vale, orduan ez baduzu inoiz ikusi, sistema bitarra, ate logikoak eta hori. Digitala esan nahia, badakizu zein den, digitala zergatik esaten zaion, digital. Hoi dago zer ikusia, pues ez dakite. Digital, ikutu ez ikutu bi egoerekin, zero tabatekin egiten duela lana elektronika hori entzungo zenuten, ez? Baina, zergatia, lortu duzu ulertzea edo abstraitzea nola den posible. Zuen mugikorreko WhatsAppeko mezua zero tabatekin bialtzen dela, edo gordetzen dela, edo irudi bat, edo bideo bat, zero tabat bezala gordetzen direla. Arraro egiten daz, hasieran. Ikusi duzuenak sistema digital igual, bueno, bazoazte abstraitzen. Hoi da gauzak, graduan zehar, igual hasieran ez dira ulertzen, iterazio asko behar dira gauzak. Ulertzen joateko, bale, egin dezagun sarrera bat. Ia. Informazio digitala. Hasi gaitezen ja, zabiltzanerakin. Zuek bazabiltzate proiektuan, hor daude bi sensore digitalak, ez da, topoa detektatzen dutenak, edo maila altua, edo maila bajua ematen dutena, eta bietako bat, detektatzen badu oztopo bat, geratu beharko duzue. Osa, bai dituzue ja bi sensore, bi sarrera, bi informazio digitalak, eta biek elkartzen dituzue, ikusten duzue bietako bat. Edo beste edo biak. Oztopo bat detektatzen badute, orduan geratu beharko duzue. Bazabiltzatea, informazio digital horrekin, eraiketa bat egiten. Proiektuan, gure seinale jarraiak edo sensoren seinale jarraiak aldetik analogikoa bihurtzeko informazio digitaletan, hor konparadorea da osagai nagusia. Bagabiltza gure VS edo, ez dakit, gure seinale jarraiak konparatzen dugu hemen erreferentzia batekin, oinarrizko ideia hausi izango zen. Eta konparatu ondoren hemen informazio digitala daukagu. Konparadore bezala hau bi egonkorra izan behar da. Hemen izan behar dugu edo maila altu bat, edo maila baju bat. Beraren esanaia kontrolatu behar dugu, ariketaren, proiektuaren arabera. Digitalki esan dezakegu, bale, hau altua baldin bada, oztopo bat daukagulako, edo zerbait aktibatu beharko dudala, eta maila bajua baldin bada, itzali behar dut. Ja, beste esan nahi bat, on edo ez, eta digitalki esan dezakegu, zero eta bat bezala esan dezakegu. Venga, maila bajua, hau izan behar da, zero bat, logiko bat, edo false, ere, programatzerakoan, edo bat logiko bat. Osa, simplifikatzen gabiltza. Errealitatea, tensio mailak izan behar dira. Esan nahi digitala edo gauza bat edo bestea. Eta bi gauza irudikatzeko, pues, zero eta bat erabiltzen da. Edo true, false, edo minus bat izan ziteken, baina zero eta bat da. Hor, bi sensoren irteerak zuek bazabiltzate prozesatzen. Ez da egin duzuen edo ez, gero egin dezakegu. Hor baituzue bi sensore digitalak, eta bi informazio hori bildu beharko duzu eta eraiketaren batekin behar duzu. Eta orain arte ikusi ditugun informazio digitalekin. Hau izango zen, analogiko,
digital, muga bat. Señal analogikoak, digitalera esan nahi bagabiltza bihurtzen, eta eraiketakin bazabiltzate. Adibidez ikusi genituen, hause, ja diodoan hona dauden, bloke bezala operazionalarekin, hemen A, B, UTC, R eta hemen irteera genuen, hau, eraiketa logiko bat egiteko, hemen irteera aktibatuko zan bakarrik, bi sarrerak baldin badaude, edo eta gure kasuan proiektuan uste dut behar izan behar duguna da hor eraiketa forma honekin, bi sarrera digitalak, elkartzen direla dain errestentziantara, elikatuta minusu bezezerekin, eta hemen irteera operazional batekin txukunduta. Ze, hau izango zen, hor eraiketa bat, hau hau aktibatzen da, bietako sarrera bat, altua baldin bada, orduen hau aktibatzen da, hau behar izan behar dugu. Hemen biak egon barko dira altuak, hau aktibatzeko. Bakarrik bat baldin badago orduen ez. Oinarrizko eraiketak, informazio digital honekin, edo hau. Kasuntan, bi sarrera digitalak eta hortan aritu behar zarete. Orduan, egiten ari zaretena da, sistema digitaletan oinarrizko, fundamentuzko ideiak, informazioa bazabiltzate irudikatzen, digitalki, eta prozesatzen eta zerbite egiten. Bale, sistema digitaletan bidea hori izan behar da. Informazioa egon behar da digitalki. Izan behar ditugu eraiketa batzuk zirkuitu bezala lortu ditzakegula eta ikusiko ditugu ze zirkuitokin egin ditzakegun. Egiteko eraiketa komplexuagoak, potenteagoak, mikroprozesagailu eta ailegatzen direla. Eta bidea berdina izan behar da. Orduen, pixka dela hurbiltzeko. Elektronika digitalean, nahiz eta guk proiektuan -13 eta 13 erabili bi maila digital horiek irudikatzeko, normalean horixe, bi tentsio mailak erabiltzen dira. Demagun hemen maila baju bat, VVV, daukazue, barkatu, bai, V-on, izan dezakegu. Maila altu bat. Aktibatzeko, maila baju bat, gure kasuetan -13, 13, bai, proiektuan horlaxe, -V-sat, V-sat, baina beste irizpide batzuk hartu ditzakegu. Esan dezakegu, venga, 0 erabili behar dut maila bajoarentzat, eta 5 voltio maila altuarentzat. Eta hori estandarrak izaten dira. Badago beste bat, potentzia gutxiagorekin 0 voltio maila bajoarentzat, 2,5 altuarentzat, eta beste batzuk ere simetrikoak direnak, erabiltzen dituztenak, seinale simetrikoak, maila altuarentzat eta maila bajoarentzat. Hau da, bi maila, bi egoera, bi gauza bakarrik irudikatzeko. Edo on, edo off, edo bat, edo zero, edo altua eta bajoa. Bi. Simplifikatu ezagun. Naiz eta errealitatean tensio maila bat izan, logikoki horrelaxe irudikatu behar dugu. 0 eta bat bezala. Edo true, false, edo jokin da inez. 0 eta bat. Zergatia ere ikusiko dugu. Elektronikarentzat bi maila horiekin lan egitea oso erraza gustatu behar zaio pila bat. MOSFET transistorei gustatu behar zaie pila bat. Bi egoerekin lan egitea. Super azkarrak, superpotentzia gutxikin aldaketak egiten, eta hori da erabiltzen dituguna zuen mugikorretan, egiten duzen gauza guzti horiek egiteko. Bale, bi tensio maila zertarako. Hasi gaitezen, informazio hau digitalizatu dugu, pentsatu dezagun urrunago. Hasi gaitezen, pentsatu, nola digitalizatu, edo, nola digitalizatu ditzakegun, hasi gaitezen zenbakiekin. Zenbakiak lortzen baldin baditugu horrela jartzea, joder, zenbakiak, gero tensio mailak zenbakiak dira. Edo sensorearen irakurketak, ez dakit zenbakiak. Letrak, kodifikatzen baditugu zenbaki bezala, hori ere, ikusi ezagun bidea. Zenbakia, ez daitezen, zenbakia ikusita informazio bat bezala, nola
irudikatu ditzakegun bi egoerekin, 0 eta batekin. Bale, orduen hemen matematika erabili behar dugu, matematika berezi bat, bull algebra, bueno, baina hau, matematika izan behar da. Sistema bitarra, aditu zarete sistema bitarrarekin gauzatxoak egiten, atxilerguan erogo, ez duzu horatzen ez? Edo zerbit bai. Zerbit bai? Bale, sistema bitarra hauxe da. Guk, ohituta gauden zenbakiak, adibidez hau, 75 ikusten dugu, horren ohituta gaude, ja ikusten dugu zenbat balio duen, baina ikusten baduzue jakin gabe zer den, golpe bat ematen badizuet buruan eta edo alien bat etortzen bada eta honuntza ikusten baduzuen ez ikusten ditu, hemen ikusten dau. Hemen digito bat, eta hemen beste bat. 75 ikusten dugu, baina hemen 6 bat eta 5 bat daukagu. Bueno, itxen. 5 bat eta 6 bat. Eta gainera hau, bale, honek balio ditu 5, hauek. Honek 6, hauek. Eta hau baino txikiagoa. 5 eta 6. 5 eta 6. Hamaika. Ez, zeren gure sistema amartarrean, kokapena garrantzia dauka. Badakigu, eskuineko unitateak direla, baina 5 hau badakigu ez dela 5, ez dela baino txikiagoa. Hau da 50. Dagolako ezkerrean, lehendabiziko kokapena. Honen balioa, guk barneratuta daukagu, hauxe da. Hau da 5, baina bere balioa da, sistema amartarran, 10 aldiz digito hori. Bere kokapena da bat. Gehi, unitatea 6, bider sistema amartarran oinarria, eta kokapena 0, unitateak. 6 bider bat, gehi 5, bider 10. Hemen, izango bagenu beste digito bat, 2. Hau baina txikiagoa, baina balioz 200. Delako, 2 bider oinarria, ber kokapena 0, bat eta 2. 100. Digitoa 2, baina balioa 200. Hori ez da erakusten kokapenan dagoelako. Hau azaldu beharko genioke alien bati, etorriko balitz. Harek ikusiko zituen 3 digito, baina kokapenaren esango ginen. Bale? Sistema amartarra. Amartarra. Amarrean dago inarrituta, eta orduen 10 digito behar ditugu. 0, bederat erabiltzen ditugunak, eta gero kokapenarekin balio handiagoak egin ditugu. Boale. Begiratu dezagun sistema bitarra. Sistema amartarrak erabiltzen ditu 10 digito. Sistema bitarra. Azaldu bat dugu. Sistema bitarra nola izango zen hau bera erabiltzen baldin badegu. Sistema bitarra, oinarria izango zen 2. Sistema bitarran 2 da hemen 10 bezala, baina bitarra denez, hemen 10 digito daukagunez, bitarran 2 digito daude bakarrik. 0 eta 2. 0 eta 2, 0 eta 1. Hoi bakarrik erabiltzak egu. Twitterretik ailegatu zaizuen izbaitean, hauxe. Txiste hau, eta esaten dute, bakarrik ingeniariak ulertuko dute. Ez zaizu ailegatu, izbaitean ailegatuko zaizu, Twitterreti edo, TikToketi edo. 10 gehi 10, 100. 2 gehi 2, 4. Hemen daudelako, sistema bitarran dagoelako. 2 gehi 2, 4. Zergatik. Bueno, gazten ikustea. Zenbaki hori. Bitarra, digitoak. 0 digito hori, bider, sistema bitarraren oinarria 2, ber kokapena 0. Gehi, digito hau, hemen egiten dugu bezala, bider, sistema bitarraren oinarria 2, kokapena 0, bat. Hau da 2. Zenbaki hau. 0 bider oinarria ber 0. Gehi 0 bider oinarria ber kokapena bat. Gehi bat bider oinarria 0, bat 2. Berdin 4. Horrela, ideia berdinarekin irudikatu dezakegu edozein zenbaki bakarrik 2 digito erabilita. Sistema bitarra. Hirurogeita bost, adibidez, hasi nahi izena. Transparentziatan, 75 zenbaki amartarra daukazue sistema bitarran, eta horrelaxe da.
Begira, hemen, balioa da, bat, amar, eun, mila, marmila. Sistema bitarretan, kokapenan balioa da, lehendabizikoa bat, bigarrenarena bi, lau, bat, lau, bi, lau, zortzi, amasei, hogeita hamabi, hirurogeita lau. Biber hiru, biber lau, biber bost, biber sei izango zen. Orduen, zenbaki honek bat. Ja izango zen hirurogeita lau, 0, 0, 0, 0, bat. Osa, hirurogeita lau. Gehi bat, ja izango zen hirurogeita bost, zenbaki amartarrean. Eta badaude moduak bihurtzeko besen mendik bitarrera, bitarretik bestera, ez gara sartu behar. Baina, ikustazue, zenbaki naturalak bitar bezala, hau erabiliko genuke. Ideia hau. Dezimalekin berdina, zeren zenbaki dezimalekin, zenbaki hau zein da? Zenbaki hau da, digito hau, bider oinarria, bere kokapena zein da? Minus bat. Gehi bost, bider oinarria, ber minus bi. Osea, ideia jarraitzen du funtzionatzen zenbaki dezimalekin. Berdina hemen. Zenbaki bitarrekin, dezimalak ere irudikatu ditzakegu. Zer gertatuko zen? Zenbaki negatiboekin. Minus lau. Bagabiltza, zenbakiak 0 eta batekin irudikatzen. Eta bakarrik ditugu 0 eta bat. Ez daukagu minusak, ez ditugu. Beraz, hemendik aurrera, irizpide batzuk hartu beharko ditugu. Irudikatzeko. Adibidez esan dezakegu, ia, edozein zenbaki irudikatzeko erabili behar dut 8 bit. Eta 8garrena, izan behar da, zeinuaren esan nahia. 0 baldin bada positiboa eta bat baldin bada negatiboa. Eta besteneko zazpiak, sistema bitarraren balioa. Orduan, zenbaki hau jarretzen du izaten 0ak eta batak, baina badakigu 8garren hau, dala, edo positibo edo negatibo. Edo zer egin dezakegu, zenbaki handiekin edo txikiekin. Zenbaki handi bat edo txiki bat, a ber, zenbaki handi negatibo bat. Zenbaki handiak horrela irudikatzen ditugu esponentearekin. Sistema bitarran berdina zenak egu. Izan behar dugu zenbaki bat, minus 0,0 bat, 0, dezimala, bider oinarria, ber esponente handi bat. Hori oso zenbaki handi bat izango zen negatiboa. Nola irudikatu hau? Beste irizpide bat hartu behar dugu. Zeinua, lehendabiziko bitan jarri behar dut, 0 positibo bat negatibo. Zenbaki hau sartu behar dut gero hemen, ez dakit zenbat bitekin. Eta gero, hau sartu behar dut, urrengo ez dakit zenbat bitetan, irudikatzeko esponentea. Edo balioa, esponentea, eta zeinua. Hau da, honek jarraitzen ditu 0 eta batak izaten, bakoitzaren esanea ezberdina da, non kokaputaren arabera. Beraz, hau egiten da, koma flotante esaten zaio. Hoi ordenagailuetan koma flotante nahitzen da. Ideia honi, kodifikatzea zeinua, balioa eta esponentea horrelaxe, serien, 0 eta batak erabiltzeko bakarrik. Osea, oinarrizko ideia hauekin bakabiltza edozein zenbaki irudikatzen. Positibo, negatiboak, handiak, txikiak, dezimalak edo ez. Bale, zenbakiak bai. Listo. Informazio, zenbakiak. Zer gertatu daiteke? Izkiekin, WhatsApp abiatzen dugunean mezu bat. Batontakia bat. Erabaki dezagun, izki bakoitza kodifikatzea. Hasti kodea ez dakiten zunduzuen. Erabaki dezagun, izki bakoitza kodifikatzea. Hasti kodean adibidez. Hau da, 0 bat, 0, 0. Erreala da gainera, kode hau. 0, 0, 0 bat. B. 0 bat, 0, 0, 0, 0, bat, 0. Urrengoan. C. 0 bat, 0, 0. Osa, C larria gainera, 0, 0, bat, bat. Horrelaxe kodifikatu ditzakegu izki guztiak, eta WhatsApp abiatzen dugunean, gure ordenagailuak izki bakoitzak jartzen ditu 0 eta bat horiek, eta serien jartzen ditu eta horiek bidaltzen ditu. Jakinda, WhatsAppeko tekstu bat dela.
zenbakiak eta izkiak. Edo tekstua, edo nahi duguna. Hautsa grabatzen dugunean, zer gertatzen da? Hautsa nola bidaltzen da WhatsAppetik? Hola, erakandoa, gure hautsa hor. Gure hautsa grabatzen baduzue, hor badaude online zerbait esaten grabatzen baduzu zuen hautsa, eta ikusten baduzu erzume hautsak editatzen dituzten programa horietan, ikusiko dituzu horrelako seinaleak direla. Ez dakit, eta hor oso luzeak, oso frekuentzia antikoak, eta zoom bat egiten badeko horrelako seinale zakarrak eta dira. Tensio, seinale jarrai bat, gure mikrofonak bihurtzen du presio uin horiek, tensio seinale honetan. Eta enviar, hautsa. Digitalera bihurtzen da lehenago. Lehenago digitalizatu egiten da, gero konprimatu eta gero bidali. Eta nola bihurtu hau 0 eta 1. Badakizu ez zer egiten den? Guk zenbakiak badakigu digitalizatzen, ikusi dugu. Utxura bera, gainetik. Orduan egiten dena da, seinale hau jarraia da. Eta horrek behar dugu hartzea puntu batzuk hemendik. Segun ze abiadura duen, ze frekuentzia maksimoa duen, erabaki behar ditu hartzea puntuak ahalik eta informazio gutxiena galtzen. Adibidez, hartu ero lindaliziko hau, horlaxe. Badago modu bat erabakitzeko seinale gorri hauen abiadura zein izan beharko den informazioaz galtzeko. Seinale jarrai baten informazioaz galtzeko. Puntuak hartzen dira. Bagabitza seinale jarrai bat infinito puntukin orain, hartzen bakarrik puntu batzuk. Finitoak egin ditugu. Puntu bakoitzaren balioa zenbaki bat da. Pues gero digitalizatzen dira puntu guztiak. Hau adibidez, 0. Ez dakit zenbat bitekin. Hau, 0, 0, 0, 0, bat, bat, 0, 0. Beste honena, 0, 0, bat, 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 0, 0, 0, 0. Naiz eta bit asko erabili, elektronikan hau oso erraxa da. Oso azkarra da elektronika, horrelaxeko seinale batek sortzen dituen 0 eta bat pila hori, azkar konprimatzeko eta bidaltzeko. Hori da egiten dena. Tensio hori zenbakitan bihurtu, hori digitalizatu, serien jarri eta bieldu. Argazkitan, bakizu zer gertatzen den argazkitan? Nola gordetzen dira argazkiak 0 eta bat bezala? Argazki bat. Zuaitz bat, ez dakit. Zer da argazki bat, zer egiten da hemen, a ber. Pues berdina. Hor informazio pila bat dago. Kolore pila bat, jode, ez dakite, muga pila bat, berdina egiten. Hemen, punto finitoak hartu ditugun bezala, argazkietan berdina egiten da, baina bi dimensioetan. Hemen egiten da hoxe. Boro bilde behar ditugu, grafiko hau, horrelaxe, egiten da. Boro biltzen da. Pixeletan, puntotan, edo pixeletan. Pixel bakoitza hau adibidez, daukala urdina hemen zeruaren eta berdea, hemen borobiltzen da bi kolore horien batez besteko kolore batera, pixel bakoitzari ematen zaio kolore bakar bat, kolore bakar bat, kolore bakar bat, kolore bat, kolore bat. Eta gero, deskomposatzen da kolore hori oinarrizko 3 koloretan. Bakizu zintzen dut, badago beste modu batzuk, RGB, pantaiak RGB, ailegatu zaizu RGB. Zergatik diren RGB. Koloreak deskomposatu daitezke red, green eta blue, oinarrizko kolore ditan. Bakoitzaren maila bat sartuta, ikusi ditzakegu milioika kolore guztiak kodifikatu ditzakegu. Bakarrik esan ez, venga, maila bat. Gorria, berdea, eta urdina. Eta kolore bakoitza, adibidez, hau izan behar da urdina. Pues urdina asko izan behar du. Blue, 180. Green ere bai pixka bat zeren, ez dakit green hartu du, orduen pixel hori geratu zaigu urdin berde txiki bat, 121 batekin, berdea, eta gorria ez. Gorria 0 hemen, edo bat, 1 bat. Osa, kolore hori konposatu daitezke 3 zenbakitan. 3 zenbakitan, bakoitzaren esan daia gorria, berdea eta urdina, baina 3 zenbaki.
Orden zer geratzen zaigu? Kodifikatu hau digitalean, kodifikatu hori digitalean, ez dakit adibidez. Ez dakit. Lo que sea. Puntu bakoitzaren esanahia kolore bezala, 0,1 bezala jartzen da. Hemen oraindik 0,1 gehiago, baina esan bezala, adibidez, irudi batek megabaiteko irudi bat ez da oso handia, ez? Ikusit edo kilobaite edo ikusten duzu ez tamainak edo bidaltzen duzuenean edo horitzen bat megabait dira milioi bat pixel. Ez milioi bat byte. Milioi bat 0,1 eta hori komprimatu dagoela. Osea, milioika 0,1 bakarrik irudi batentzat. Eta bideoa pentsatzen zuen, bideoa aldatzen dagoela denboran oraindik azkarrago bidali beharko dira gauza horiek. Osea, ikustazue posible dela edozein informazioa zemakiak, izkiak. Soinua edo funtzioak. Irudiak. Edota bideoak 0,1 bezala kodifikatzea. Eta gure elektronika itxuiten dago informazio horri, prozesatzeko zen oso gustuka dauka, eta pila bat oso azkar egiten du. Baina zergatik rollo guzti hau? Zergatik. Arrazoi nagusina hauxe, zergatik. Ba hemen berriz, zaratatu berzegu. Zergatik. Mundu analogikoan, seinale jarraiak. V sensore bat hemen horlaxe, beti bezala, baina interferentziakin. Informazioa bidali behar dugu. Gure wifi-a interferentzia jasan behar ditu. Eta jaso behar dugun seinalea, ez da izan behar horren garbia, badakizue. Zaratatxo izan behar da, horlaxeko zerbait izan behar da. Ikusitzen duen zergatik, interferentzia daudelako, zaratak eta bar. Eta hau seinale jarrai bat denez, hemen irakurtzen badut, balio hori dauka. Aurrexo irakurtzen badut, zaratanen ondorioz, jode, badirudi 130 handitu dela. Eske jarraia da. Hemen elektronikak ez dagi erdikoa dela behar dugun seinalea. Egin dezagun problema berdina sistema digital batean. Suposatu dezagun, sistema digital batean, seinale hau digitalizatu dugula, eta denboraren momentu batean daukagula bidaltzen bat, oza, seinale bat, dalaztak izan bat voltio, zaratarekin. Hemen, bat, 5 voltio adibidez, baina zarata handi batekin, horrelaxe. Gero 0 bat, baina zaratarekin. Gero berriz bat, zarata horrekin, beste bat, oza, 0, bat, bat, 0, bat. Zuek ikusten duzu, seinale hau naiz eta zarata izan gainean, guk irakurri dezakegu. Hemen irakurtzen badugu balio hau, edo hau berdin du. Badakigu balio hori, baldin badagoela hemen erditik gora, beti izan behar da bat. Ez da esola zarata. Zarata hori erditik gora den bitartean, ez da esola, hemen ere. 0 inguruan hor dakagu zarata, baina hemendik azpira baldin badago gure tensio irakurketa, 0 izan behar da. Seguro, hemen bat eta bat. Ikustazue, seinale zakarra, zikina, bat, 0, bat hori, irakurtzerakoan oso erraz irakurri dezakegu, eta ez dugu galdu iztez ere. Elektronika digitala da, zaratari immunea. Immunea, uste dut esaten dela. Arrazoia hauxe da. Zaraten maila mantentzen bada, tensio erdi honen baino txikiagoa, ez dugu galdu bere ez da bit bat. Ez ere. Hemen berriz bai, hemen irakurtzen badegu tensio hau, sensore horren irakurketa, edo irakurtzen badegu hemen, zaraten ondorioz badirudi 130 altuagoa. Orden hemen, kontuz, hemen ez da xola. Orden, zergatia hoxe. Bale, orduan, badaukagu informazioa 0 eta bat bezala. Zergatia hauxe. Jode, badirudi oso zailak direla gauzak 0 eta batekin egitea bakarri, baina, bueno, behin bihurtuta,
zerota bat bezala daukagu. Sistema bitarran, hortik aurrera zer egin dezakegu. Prozesatzerakoan informazio hori erabili behar dugu eraien arteko eraiketa logikoak. Zuek proiektuan egin dutzen bezala, egingo dutzen bezala. Eta behin digitalizatuta daukagunen, eraiketa logikoak, oinarrizkoak, hauekin egiten direnak, oso simpleak dira. Eraiketa logikoak edo digitalak, logikoak esango dut. Edo digitalak, ez dakit. Irakasgai digitaleko irakasgai batean logikoak esango nizuen, hemen bakarrik esarrera bezala esan behar dugunez, digitalak utziko dugu. Hauxe, begira, zuen mugikorreko argazki bati filtro bat jartzeko, edo zuen bideo bat konprimatzeko, edo TikTokera bidaltzeko, edo zein gauza egiteko, edo zein informazio digitala prozesatzeko, zuen mugikorrak erabiltzen dituen eraiketak oinarritzen dira 3 hauetan. Not, han, eta hor, bakarrik. Hemen? Guztiak. Ordenagailu bat egin ditzaken gauza pila hori, adimen artifiziala, inteligencia artifizial. Entrenamiento de inteligencia artifizial. 3 eraiketa horietan dago oinarrituta oraindik. Aurrerago konputazio kuantikoa eta ilegatzen denean, orduanez, baina oraingoz, cloud. Computación en la nube, inteligencia artificial. Daude oinarrituta 3 eraiketa tonto hauetan. Besterik ez, hori bai pila bat eta azkarraetak, baina inteligencia artificial modelo bat entrenatzen dugun bitartean, hauexek erabiltzen dira bakarrik. Ez dakit merezi duen bakoitzaren egia taula jartzea. Hande eraiketak egiten duena, ematen du irteeran bat, biek direnean, honek ematen du horretan badituze horregatik jartzen da inez. Hemen behar du bat, zarrako bat baldin badago altuan, eta honek alderazten du, besterik ez. Hauxe egiten dute. Bole? Oinarrizkoak hauxek. Oinarrizkoak. Gero horro harretan badituze beste batzuk oso erabiltzen direla ere bai, badaukatela esan nahiren bat, hauexek direla. Adibidez, badaukaze hor, nor eraiketa dala horrelaxeko bat, hor, eta gero alderantztuta, izango zen hau bera, baina gero not bat jarrita. Honi nor esaten zaio. Hala, hor eta gero alderantztuta. Badaude ere bai horrelaxeko bateak, nant. Egiten dutela honena, biderketa logikoa, eta gero alderantztu. Eta gero badago beste bat, hor esklusiboa. Honek egiten duena da, konparatu sarrera. Ez berdinak baldin badira, batera. Berdinak baldin badira, zerora. Adibidez. Baina hauek dira beste funtzio batzuk, hauek ere egiten direla hauekin. Hauek ere egiten dira hauekin. Gauza da, bale. Hau oinarrizkoa. Hau, and eta not. Hau egiten da, horietako bi ateekin. Baina gauza da, teknologikoki, gaur ikusi behar dugu nola egiten den, errazago izan behar da, 4 MOSFET transistorekin, hau egitea, hau baino. Bale, hemen logikoki badirudi, hau honek behar dituela bi ate behar ditu, hau eta hau, baina fabrikatzerakoan errazago da, eraiketa hau egitea, beste horiek baino. Asko zerraxago. Eta ikus berdugu hor bertan, bigarren orduan, suposatzen dut. Bale. Orduan hau oso interesgarria da. Honekin berdina gertatu behar da. Hau ere nahiko erraxa izan behar da. Orduan hauek, ze interesgarriak. Erraxak egiteko. Bale. Pues jarretzen badugu ikertzen matematika arabitzen eta bar. Hauek dira, horren erraxak egiteko. Pentsatu dezakegu, zergatik ez egin oinarrizko eragita hauekin. Posible izango zen? Bai, posible izango zen. Begira, nandate bat. Hartzen badegu. Eta sarrera digital bat. Konektatzen baldin baditu bi sarreretara, hemen izan behar dugu
hau izan behar da, eragiketa hau. Joder, orduen, hau da, horren erraxa egiteko, erabili behar dut hori hau egiteko. Hauxe. Osea, nola izango zen and bat egitea? Jode, pues hartzen dut hau. A eta B. Honek egiten du and eta alderanztu. Bueno, berriz alderanzten badut, ikusi duan bezala, berriz alderanzten badut, hemen izan behar dut, hauxe. Eta hau dirudiela hemen, konplexua dela egiteko, da egiteko teknologikoki hau baino erraxago. Bale, pues hortik jarraituko dut. Eta azkenekoa, nola izango zen posible honekin, egitea horrera egita bat. Hau ja, zailago da, Nola egin dezakegu A eta B, horrera egita bat. Bakarrik hauekin, posible izango zen. Hartzen badegu hau, alderanzten badut, honekin. B, alderanzten badut, horrelaxe. Eta gero bi hoiei nande egiten badut, hemen, zirkuitu hau da honen berdina. Badirudiela zailago dela, baina eske teknologikoki erraxago. Lagun boste transistorekin ikusiko zuen nola egiten den. Bale, oinarrizko eragiketak. Teknologikoki interesgarriagoak hauek. Eta hor geratu bergea. Hau iristaten zaio, NAND, atzen unibersaltasuna. Unibersaltasuna, uste dut. Zeren edozkin zirkuito digitala egiteko, ordenagailu horren prozesadorea egiteko, milioik ariketa, eraiketa segundoro egiteko, nahikoa izango zen, zirkuito digital horietan, nandateak erabiltzea. Zeren nandatekin bakarrik egin ditzakegu oinarrizko eraiketa guztiak. Orduan, teknologikoki interesgarria da. Zan beharrean hiru batetatik pila bat, bakarrik batetik. Bale, resumen. Informazioa digitalizat dezakegu, zeren oso interesgarria da, honengatik. Eta elektronika oso naturala delako bi egoera hauekin eta transmititzerakoan eta prozesatzerakoan. Oinarrizko eraiketak izan behar dira. Hiru hauek, egin dezakegula edozein eraiketa, gaur egungo adimen artifizialeko eraiketa konplexu horiek ere hauekin egiten dira, baina teknologikoki interesgarria izan daiteke horrexeko ateak izatea bakarrik, zeren horrekin egin ditzakegu beste hauek. Vale. Orduan, irakasgai digital batean, gu hasi gea informazioa ikusten, itxen, informazioa nola digitalizatu. Gero, informazio hori prozesatzeko, filtro jartzeko, konprimatzeko eta bar, ikusi ditugu oinarrizko eraiketak hauexek izango ziren, ate logikoak, ate logiko hauek. Ate logiko horiekin egin behar ditugu zirkuito konplexuagoak, sarda pila batekin, iztera pila batekin, zirkuito digitalak. Eta digitalak dituzuenak Karnofekin eta arituko zineten, suposatzen dut, Karnof egia taulak, ez? Nork zen duten, digitalez? Zirkuito digitalak, hemen bagabiltza, adibidez, irudi bat prozesatzen. Bale, baina oso interesgarria izan behar ere bai, joder, informazioa gordetzea. Ostra, memoriak izatea, zuen ordenadoretan memoriak izatea, ez zugarri garrantzitsua da. Posible da ere bai memoriak egitea hauekin. Memoriak. Memoriak. Posible izango zen. Eta haren begira, badaukagu, ahalmena, gauzak egiteko, eta gauzak gordetzeko. Eta orduan pensatu dizakegu gauza zailagoak egiteko. Biderketa bat. Biderketa bat egin dezakegu zirkuito zail batekin, edo zenbakiak batutzen dituen zenbaki simple batekin, batuketa gorde. Emaitza berriz batu bestearekin. Osea, egin dezakegu biderketa bat, batuketa errepikakorrekin. Osea, bi ideia hauekin, prozesamendua eta memoria, egin ditzakegu gauza sekuentzialak. Ere bai, orduen bi hauek elkartuz, oraindik egin ditzakegu gauza zailagoak. Osea, biderketarena gauza simpleago bada, egin ditzakegu zirkuito bezala. Baina, pensatzen badugu horrelaxe, edozein prozesamendu zaila egiten da horrelaxe. Zirkuito sekuentziala bezala. Zirkuito sekuentzialak. Eta hauxe dago mikroprozesagailuaren atarian.
prozesadoreak, mikrokontroladoreak, eta digital signal prozesos. Osea, ariketa irakasgai digital batean bideo jarraitzen da. Gu geratu behar gara bakarrik hau nola egiten diren. Hau da, rollo guztio da bakarrik, esan beharra neukalako. Gu hemen geratu behar gara. Hemen, eta hemen, zehazki hemen. Hemen eta hemen. Vale. Eta zergatia, rollo guztiak izango zen. Hemen jarri behar dut, nan ate honen bere funtzionalitatea. Sarreak baldin badira hau. 0, 0, 0. Honek egiten duena alderantzita. 1, 0, 0, 0. Hauxe. Eta ikusi zer garrantzitsua den. Hau, tontakei hau egitea, zen honekin bakarrik egintzakegu, ontzaino. Nola? Ikusi dezagun nola? Dakizuenarekin. Dakizuenarekin. Zortzi. Nola egin behar dugu hori? Magia guztia nola egiten da? Ben izenburu batek gordetzazuen lekua, bale? Izenburua gero jarriko diot. Azten bazait esan. Ez dizu jarri izenburua. Nola? Venga, hasi gaitezen dakigunarekin. Hasi gaitezen dakigunarekin. Bueno, ikasi baduzue. Bai, hasi behar naiz. MOSFET transistore bat hartu behar dut. Gutxi egin genituen, baina, bueno, idei hartu genuen. MOSFET transistore bat hartu behar dut. Normala, MOSFET, NMOS. Hau irukatzen genuen hor daxe. Gainatzailea, este muturra, atea. Eta. Honen estruktura hau zezan. Erdiero alen harriko eskor bat, hemen N, hemen isolatzaile bat, eta elektrodo bat G muturra izateko, goikoa hemen B, itxoen, ez barraztu, bueno bai, eta gero aplikazio industrialetan, hemengo elektrodoa elkartzen genuen honekin eta honekin, baina orain jarri behar dut bakarrik hemen, eta elektro berdina erabili beharrean bi P eta N bi materialoitako, honena independiente jarri behar dut hemen. Independiente. Eta hori irudikatzeko simboloan, hau simbolo bezala, elektrodoi horrelaxe jarrita hau gabe, hau zezan ikusi genuen, irudikatzeko konexio berri hori irudikatzen da hemen engezitxo bat bezala horrelaxe, eta horrelaxe. Eta honi esaten zaio, sustratoa ez, body, material honi body esaten zaio, body. Osea, gure transistoria, hau gogoratzen duten nola funtzionatzen zen. Hemen tensio aplikatzen genuen, hemen bidea sortzen zen, eta intensitatea pasatzen zen. Hemen tensiorik ez badugu sortzen, biderik ez dago, eta hauek inbertsioan zeuden, eta zan pasatzen, ba horixe bera, izan behar dugu. Orduen, orain egin behar dudana, hau lurrera konetatu. Hau lurrera konetatu eta hau ez. Orain arte, bi elektro hauek elkarrekin zeuden eta biek lurrera. Orain, bakarrik hau lurrera. Eta sartu behar diot, hemen, zein sartu behar diot, bai, 0 voltio hemen. Elektrodoni 0 voltio. Ideia dauxe. G eta B horri artean, honek kontrolatzea, hemen jartzen dugun tensioak, kontrolatzea hemen pasatzen den intensitatea edo ez. Hau da, D eta S konektatzen diren edo ez. Hemen 0 voltio jartzen badegu, eta hemen 0 voltio baldin baditugu, hemen kargakor daude denak B horretan, eta hemen ez da ezer ez gertatzen, eta intensitatea zin da pasatzen hemen dikonutza. Hau 0 voltio baldin bada, VG hau baldin bada 0 voltio,
D eta S artean ez da pasatzen intensitatea. Gure MOSFET transistore horretan. Baina orain, mundu digitalean gaudenez, jarri behar diot hemen, eta berriz marraztu behar dut, Naiz eta demoratxo pixka gaixo egon. Jarri behar diot biak izateko marraztuta. N, P. Hemen jarri behar dut orain maila altua. Hemen D, hemen S, bakarrik. Orain jarri behar dut hemen G muturran, nire sistema digitaleko maila altuena, elikadura edo bat logikoa, VDD. 5 voltio, 15 voltio, nahi duguna. Pun. Bale, begira, orain, elektrodo hau 5 voltiota edo 13 voltiota, hau 0 voltiota. Erakarri behar ditu edo apurtu behar dira hemengo loturako balenteen elektroiak atera behar dira, eta sortu behar zaigu hemen bide bat. Kanal bat sortu behar zaigu, maila altuarekin. Sistema digitaleko maila altuarekin bide bat sortu zaigu. D eta S artean daukaguna da hemen, erresistentzia txiki bat duen material hori, osea, N. Lotuta ba, bide bat sortu zaigu D eta S artean. Hauxe dago funtzionatzen horrelaxe. Ez marraztu, R txiki batekin, hemen VDD jartzen badugu, G honetan VDD jartzen badugu, erresistentzia txiki bat izan badugu. Eta da horren txikia, begira, hau irudikatu behar dugula, zirkuito lauel bat bezala, transistore hauetan, digitaletan erabiltzen diren transistoretan, erresistentzia hori da txikia, hau dugunean, VDD jartzen dugunean, hau horrelaxe funtzionatu behar du. Etengailu hau itxitan balitz bezala. Ixten dela, hau VDD denean. Irekitzen da, hau 0 denean. Hori garrantzitsua izan behar da. Gero... Atxeren txiki bat egingo dugu, 10 minuto, bai ez? Bai ez, venga, bai. Gero erripekatuko dut hau PMOS-arentzat, eta ikusiko dugu nola egin ate logikoa.